Zaborra daukagun ingurumen arazorik handienetakoa da. Zaborra materialak nahastean sortzen dugu. Zaborrak osasuna eta ingurumena kaltetzen dituzten ondorio larriak eragiten ditu. Batzutan, inolako tratamendurik gabe pilatzen dugu. Zabortegi ditu diegun zelaietan. Beste batzutan aldiz, erraustu egiten dugu zaborra. Sartu den zaborra baino askoz toxikoagoak diren errautsak eta eskoriak zabortegietan pilatuz. Zabor gehiena hondakinak nasian biltzeko edukiontzitan sortzen dugu. Agintariek arrazoiz birziklatu behar dela esaten digute. Materialak nahasteak zaborra arazoa sortzen duela. Baina gero, materialak nahastu eta zaborra sortzeko erraztasunak ematen dituen bitartekoa jartzen eta mantentzen gastatzen dute diru publikoa. Gure dirua. Zabor edukiontzia jartzen. Materialak gaika bilduz gero, ez dugu zaborri sortzen. Baliabide garrantzitsua dira. Gaur egun sortzen ditugun hondakinen 80% baina gehiago birziklagarria den arren, zabor edukiontzian oinarritutako sistemek 135 inguru biltzen dute gaika batez beste. Sekulan ez 150 baina gehiago. Ahalik eta material gehien berreskuratzeko asmoz, bilketa sistema eraginkorrak bilatu dira. Atezatekoarekin, 170 eta 180 tarteko gaikako bilketa mailak lortu dira. Herritarren ohiturak gutxiago aldatzeko asmoz, sistema mistoak jarri dira abian. Batzutan, bi atal modu pertsonalizatuan bilduz. Organikoa eta material birziklezinak, hau da, errefusa. Legazpi eta Bergara ditugu horren adibide. Sistema hauekin ere, emaitza paregabeak lortu dira. Denak 170ko gaikako bilketatik gorakoak. Badira, aldaketa gutxiago egin nahian, bilketa personalizatua material birzikla ezinetara mugatu duten sistema mistoak. Ataun, Ormaiztegi, Azkoitia, hauek guztiek 180 gorako gaikako bilketa maila lortu dute. Organikoaren eta errefusaren pertsonalizazioa edukiontzi sistema bidez egin duenik ere bada. Tolosak ireki du bidea. Zegamak jarraitu dio, eta ez dira gutxi bide horri egiteko zai daudenak. Hauek ere, orain artean, gaikako bilketan 170 gorako emaitzak eman dituzte. Ezin ditugu ahaztu, herrian sortutako hondakin organiko guztia bertan konpost bihurtzen duten herri txikiak. Material birziklezinak modu pertsonalizatuan bilduz, gaikako bilketan 180ko langa gainditzera iritsi direnak. Gaikako bilketan emaitza paregabeak ematen dituzten sistema hauek guztiek badute ezaugarri bat amankomunean. Zabor edukiontzirik ez dagoela. Errefusan material birziklagarria ez dela onartzen. Kutsatzea eragozteko errefusaren bilketa pertsonalizatua egiten dela. Hori ikusita, Zero Zabor ingurumen babesarako elkarteak zabor edukiontziari gerra egitea erabaki du. Gerra ideologikoa. Eztabaida irekitzeko. Eta kutsadura iturri hori zigilatzeari ekin diogu. Gerra ideologikoa. Absurdoaren museoan leku pribilikatua duen asmakizun honen miseriak agerian jarri asmoz. Zero,
Guztiok onartzen dugu hondakinak nahastea, zaborra, zarama, zakarra, arazoa sortzen duela. Zaborra edukiontziak hondakinak nahasteko besterik ez duela balio. Eta ez da Sokrates izan behar, aurreko bi premisa hauek lotu, eta zaborra edukiontziak, zaborra, arazoa, sortzeko besterik balio ez duela ondorioztatzeko. Denbora luzez eztabaidatu izan dugu herritarron betebeharretaz. Denbora luzez aritu gara, gora eta behera, herritarren birziklatzeko beharraz. Baina bada garaia, agintarien betebeharretaz hitz egiteko. Agintariek gizon emakumean eskubideak bermatzeko betebeharra daukate. Agintariek ezin dute diru publikoa zaborra sortzeko bitartekoetan xahutu. Guztion dirua, guztion katea. Eta tamalez, oraindik, hainbat agintariek gizon emakumeok ingurune osasungarri batean bizitzeko dugun eskubidea urratzen jarraitzen. Zaborra edukiontziak kentzen denean, gaikako bilketan jauzi ikusgarria ematen dela irakatsi dugu esperientziak. Guk ez diegu agintariei nola egin esango. Soilik beraien betebeharra bete dezatela eskatzen dugu. Gaikako bilketa eraginkor bat. Arazoa sortzeko bitartekoak kendu eta gizon emakumean eskubideak oraindik beraien kaleetan zaborra edukiontzia duten udal ordezkarien besoa gurutzaritzurik gera ez daitezen eskatzen diegu. Gogorarazi beraien ardura dela eta betebeharra. Zaborra edukiontziak zigilatzea, kaleetatik ez abertzea. Birziklatzera!